Bazen behin Oteiza herrian familia bat. Ama gaixorik zegoen, aita lanean, 3 seme-alabak zituzten, 2 mutil eta neska bat, Mali, etxeko txikiena. Etxeko lanak egin eta ama zaindu behar zuten, baina 2 mutilak alferrontzi hutsak ziren, eta Maliri egin beharreko guztia agintzen zioten, eta honek egiten zuen. Anaiekin jolastu nahi zuelako. Baina haiek ez zuten berarekin egon nahi, txikia zelako eta neska zelako. Mali haserratu zen arte. Dena egin dut eta oraindik ez didazue utzi zuekin jolasten. Oraindik gauza bat egin behar duzu, esan zion anaia helduak. Idoiberria uharkara hurbila joan behar duzu. Idoiberria uharka herritik kanpo zegoen, eta bertan lamiak zeudela esaten zuten. Lamiek emakume itxura dute, baina ahate oinak. Ez dira mundu honetako izakiak, horregatik hobe ez molestatzea. Baina Mailik onartua izan nahi zuen eta Idoiberria uharkara joango zela agindu zuen. Ados, baina orain joan behar duzu. Orain? Maili ikaratu zen, eguzkia sartaldetik sartzen ari zelako. Bai, orain, edo nahiago duzu Bazeko dorrera joan. Bazeko dorrea are okerragoa zen, bertan mamuak eta izpirituak sebiltzatela esaten zutelako. Ez, Idoiberria uharkara noa. Pitxerra hartu eta ikara isutzeko kantari abiatu zen. Dindan matutian, 3 ezkila dindan boleran, dorrean 2 zoegalari. Idoiberria uharkara iritsi zenean dena lasai zegoen. Gehiegi pentsatu gabe pitxerra uretan sartu eta bete zuen. Maili pozik zegoen agindua bete zuelako. Orduan, ur tanta bat sentitu zuen sudurpuntan. Beste bat kopetan masailean, 10 bat gehiago buru gainean. Orain tximista, gero trumoiotxa. Zerua eta lurra ilundu ziren erabat, eta Maili korrika hasi zen. Euria barra bidean hundik nora zijoan ezin ikusita, haizeak joka, ontzak kuluka, Mailik sigisaga batean nekez egiten zuen aurrera. Blai eginda eraikin batera iritsi eta barrura sartu zen. Herria, eskerrak, pentsatu zuen. Ez zen herria, Bazeko dorrea baizik. Konturatu orduko bazter batean kiribildu zen. Haizea, euria, trumoien zalaparta eta tximisten argia atetik sartzen ziren. Beldurra isutzeko kantari hasi zen. Dindan matutian, 3 ezkila dindan boleran. Nor ari da kantatzen? Norbaitek hitz egin zuen, baina iluntasunean ezin ikusi. Bapatean tximistak jo eta horren argitan intxaurra bezain txikia zen gizontxoa aurrez aurre ikusi zuen. Zergatik isildu zara, galdetu zion. Nor zara, galdetu zuen Mailik. Nola, ez dakizu nor naizen? Ez aldizut etxean ipuinik kontatzen? Ez, ama gaixorik, eta aita beti kanpoan. Galtzagorria naiz neska, galtzagorria! Nire burua aurkeztu behar izatea ere. Zorionekoa zara, ez pentsa hola edo hola agertzen naizenik. Oso egoera berezietan bakarrik. Tira, goazen arira. Niregatik zerbait egiten baduzu, eskatzen duzun gauza bat emango dizut ordainetan. Zerbait egin? Baina ni oso txikia naiz. Ha! Ni txikiagoa naiz eta gauza handiak egin ditzaket. Bai, zer egin dezaket? Kantatu. Kantatu? Bai, lehen kantatzen ari zinen abestia. Baina ozenago, Bazeko dorre gailurretik entzuteko moduan. Hori besterik ez? Ez da gutxi. Eta orduan, azaldu zion, azti gaizto batek urrutiko 2 printze uso bihurtu eta Bazeko dorrean bizitzera behartu zituela. Gizaki itxura berreskuratzeko usoek abesti hura kantatu behar zuten 3. ahots batez lagunduta. Gizakien mundukoa izan behar zuena, derrigorrez. Hori egin dezaket, esan zuen Mailik zoriontsu, eta kantari hasi zen. Dindan matutian, dindan matutian, 3 ezkila dindan boleran, dorrean 2 zoegalari, dorrean 2
ukitu orduko bi printze agertu ziren. Bata urdina, bestea arrosa. Ekaitza gelditu, hodeiak desagertu eta hilbeteak gaua argitu zuen. Printze arrosak galdetu zion, nor zara? Magi dut izena? Magi, oso neska ausarta zara, urte asko generaman uso itxuran eta zuk askatu gaituzu. Ni askatzailea, ala jaina. Galtzagorriak galdetu zion orduan. Tira, zer nahi duzu orain? Neskak argi eta garbi zeukan. Ama sendatzea nahi dut. Printzeak urrezko txamponez betetako poltsatxoa atera eta Magiri oparitu zion. Magi, neska ausarta eta eskuzabala zara, hartzazu hau ere. Magik eskerrak eman agur esan eta etxera abiatu zen siztu bizian. Anaiak kanpoan zeuden bere zain, oso kezkatuta, eta agertzen ikusi zutenean besoetan hartu zuten. Baina, ura ekarri duzu, benetan ausarta zara gure Magi txikia, beti jolastuko zara gurekin. Etxe barrura sartu eta bertan ama afaria prestatzen zegoen. Aita postrea, afaldu eta gero ipuin bana kontatu zieten. Handik aurrera, ama osasuntsu eta alai bizi zen. Aitak ez zuen gogor lan egin behar izan, Magik ekarritako altxorragatik. Eta galtzagorria? Esaten dute hilbetea dagoen gauetan, bazeko dorre inguruan din-dan matutian kantatu ezkero, bat edo beste agertu daitekela. Egia ala gezurra, begi bien artean sudurra.